Salud espera, onzea. Bai, bueno, Don Benitotik netorren, nahiko gogokin eta lan. Eta gaurko karrera oso gorra iruditzen zitzaidan, bai, apurre fina hau. Eta bai, esan dut aurreraka joango naz, eta ia leku atoten duten, eta gero atxetik harrapatxi. Egin hori karrera, biak Espainiako topan. Bai. Guadiaran zen mutu duzien. Bueno, ondo ez, Magazelan joan zian 11 oso txirrindulari honak, eta orduan gero pelotoian pelotoiko lehenengo inoan, bai, bueno, horrek ez da balio, eta gaur gogo askokin eta hobeto, sentsazio hobeto, hobea. Eta gaur, aizkondo eta gero karrera ondo nahi duzunez, zein duzia helburu. Espainiako topa lehiatzea, karrak irabaztea. Bai, bueno, apurre denetarik ez da. Gorputxak enamaten dauen lekure segidu, eta hori, lasterketa bakoitza toperain eta aldana. Kopa Espainia bada, ederto, etapa bat bada, ondo. Alburu bezala zen nahiko zenuke, ze irabazi nahiko zenuke? Bueno, nik, ez da, edozein karrera, egia zen, eta gero bai dakat, Etxekoren bat? Bai, Lemoiz edolakoren bat nahiko politak iruditzen zaizkit. Eta gero bai erlojupeko bat irabazia bai, bueno, gustatuko litzek. Gauza bat, ondo datorkian gauza bat da, eta gustatzen zaidan. Eta denboraldian luzea izan dare, urrengo denboraldian izan ere? Bueno, ikusko dugu aurten zelan ibiltzen gehan, eta gero ja urrengo denboraldiako ikusi. Neguan ikusi gogokin gauzen, zeo zein deun, edo